Bueno, hemen txegagoz Jose Korrian eta umeak azemenatze kaldean ez duztila baketan itziten. I don't know. Da bier urtengo gara. Hortxe nua putxu behar jolaztera umeak az. Ongi etorri Jusera! Ongi etorri Jusera! Gu gara? Gu gara! Juseko? Juseko! Umeak! Umeak! Apaikako! Bezarkada bat? Bezarkada bat! Asko fundazioko? Asko fundazioko! Lagun guztiei! Lagun guztiei! Euskera eta kirola batuz? Euskera! Euskera! Ta kirola? Ta kirola! Batuz! Batuz! Gora euskerea! Gora euskerea! Alejandulila! Alejandulila! The lingua.